proposamen hau aurkeztu dugu jendeak lagunekin kirola egiteko salburuan lekurik ez dagoelako. Bakarrik futbol zelai bat dago, eta hor, bi kirola egin aldira, futbola eta zaskibaloia. Eta min asko hartu alduzu bi kirola bertan praktikatzean. Horrezegatik proposamen hau proposatu dugu. Hemen saskibaloiko kantza egin nahi dugu. Futbol zelaiaren aurrean. Hemen tenis zelai bat egin nahi dugu, futbol zelaiaren alboan. Eremu honetan, beste futbol zelai bat jarri nahi dugu, futbol zelaiaren diagonalean.